Ordizia lidera hartu zuen igande arratsaldean Tolosak, sailkapeneko bigarrenak. Jardunaldi asterako 4 puntu aldea zuen Goierriko taldeak. Partidua bana amaitu zen beraz, 6 jardunaldiren faltan, Tolosak liderraren gandik 4 puntura jarraitzen du. Partiduaren berri izateko gurekin dokogu nahi Aierbe, Tolosako jokalaria, ongi etorri. Arratsaldean, eskerrik asko. Bana amaitu zen partidua, liderrari irabazen ez zenioten, baina ezin izan zen duten partidua irabazi, berdinketa puntu bakarra pilatuta on alda. Bueno, gu hasieratik partia iraztea eta ginen, baina azkenen empateare ez da txarra partia ikusita, ze behaiek igual aukera gehiago ikizituen partion zehar gu baino, eta azkenen gauza 6 partio gatzila, eta 6 partioiek haber puntu gehiago atatzen behaio baino, eta lehenengo gehatzen. Hortxe ikusten dugu lehenengo zatiko irudiak, lehenengo zati horretan, zuei kostazitzen zuen agian zuen jokoa egitea, ohiko jokoa behintzat, Ordiziak nagusiago izan zen ez eta bere jokurik onena ez erakutsi. Egia da gian Ordiziari berdinketak ere berdinketa ere balio ziola eta lasaiago, ez? Atera zirela. Ba, hori da, azkenen Ordizik la puntuko benta jauka eta nahiz tagaldu balare lehenengo jarraitzen zuen eta azkenen beste seguriatik nadeatzen gu igual hasierako minutan pixka nervioso batea ginen eta igual behaiek bai notatzen zuen, gero bigarrentzatik bai ikusitzala beste kanbio bat hasierako minututan da azken hor enpatatu genuen. Bost partidu jarraian irazita zenduten zuek, bolada honean dago taldea, bigarren itzulia lehenengo baino beha irizarete egiten, egara duela jardunaldi batzuk, pentsiazina izan zitekela liderra 4 puntura edukitzea, taldea ondo ari da, nagian atzo antxietatea, antzeman zuen. Bai, azkenen dinamikan baten gauden, eta aste santoko porrak ebait topatu genitun, da igual notatu indite hori bai, ze azkeneko astena Ordizik parte haukizun, da azkenean ritmoko kompetizioi daukea behaiek eta igual notatu genuen parti ontzer. Zuen bola da hona da, emaitza hona lortzen ari zinaten, Ordiziaren kasuan demoraldi hasiera hona egindu, baina azkeneko partiduetan berdinketa pare bat pilatu ditu, goitik bera datorren taldea da, ala ere sailkapenen duen alde horrek esan dako da, ez da gian lasaiago jokatzeko aukera ematen dio. Bai, da, azkeneko partiduetan igual Ordizik puntu batzu galdu ditu eta gu hor nahiko sendo mantendu beha. Eta aberola jarraitzen asuntoak eta irabazteiten azkeneko partiok eta Ordizi puntu guztien jutean. Lehen goztatiko aukerak ikusten ari gara, zuei kostazitzen zuen aurrera egitea, ala ere jokaldi batzuk osatu zen ituzten, jaurtik eta geziren nahi bezain honak izan, zer falta izan zitzen taldeari lehen goztatik hortan? Ba, nik uste azkenen baloiak inda hobeto moldatu ginela, baina behaiek azkarrago iristezien eta okasio garbiok egitzen nik uste. Guri falta izan zegoen igual aurren beste partetan genukan txispa edo beste puntu bat. Lehenengo zati horretan Ordiziak asmatu zuen, 28. minutuan iritsi zen utxeta batekoa, Aratz Garmendi izan zen golea atzailea, jokaldia ona, hortxe asmatu egin zuten paseetan, eta gol hori ezin zen saihestu. Bai, azkenen aurren biru pasetan jartze ziren, da suerte pixkatekin bai azkenen gola sartu ziren. Utxeta bategori hortxe ikusi dugu, 28. minutuan iritsi zen, atxeden aldirako 7 minutu falta zirela, golpe izan zen denez, Tolosako taldearen zat, atxeden aldiren aurretik markagailuan atzedi jartze. Bai, hori da, azkeneko 5 minutuan gola sartzi zue, deskansoa zuaz, eta beste arpegi batekin zuaz, azkenen. Utxeta bategorekin atxeden aldian, bigarren zati guztia geratzen zen, aipatu dugu hasieran, bigarren zatiaren hasieran beste itxura bat erakutsi zuela etxeko taldeak, zein izan zen mezua atxeden aldian? Ba, dakigun bezala jolastea, ze gure ustez behai baino ekipo indartxua geneukaun, eta lehenengo 10 minututan demostratu genuen, behai baino ekipo hobea aukaula, eta ikusitzen, lehenengo 10 minututan gola sartu genuen, da horre honginen, gero bai egia esan behar da, behai ere bai partio nahi intzuela, eta bigarren zati oso, ba, ez zala gure partio hobena izan ez da. Zuen kasuan bi aldaketa gintzen dituzten atxeden aldian, bi aldaketa horiek nola baiteko ondorio ezan zuten, Zabaletak sartu zuen banakoa, bigarren zateko 10. minutu horretan, atera berria zen jokalaria zen, zelaira atera berria zena, beste itxura bat eman zenuten esan bezala bigarren zatiaren hasiera horretan. Bai, azkenen jugadore azkarragok geneuzkan aurren eta txispa gintzen duen, partion ondo sartu ziren, eta azkenen gurire indarra mantzegun.
Hortxe ez, banakoa Zabaletak sartu zuena bigarren zatik 10. Minutuan taldeak egindako lanunaren fruitu izan zen. Ba, eta azkenen Aritzek zentre honba jartzea bigarren postea eta hor Ruben Zabaleta azaltzea bigarren poste atzetik amakar bakarrik eta oso ondo bukatzeu. Partidu luzea geratzen zen oraindik, 35 minutu luze, zue jarraitu zenuten erasoan zerbait egin nahian, urrengo minutuetan ere ordutze baino gehiago izan zineten, ala ere etzenuten asmatu, bigarren gol hori sartzen, lastimo izan zen ez, minutu egiten ez asmatzea. Bai, da, azkenen gol bat sartzea lima genuen ja puntu batea genuen ordizi, baina aurren ez genuen asmatzen ez da, behai ere ez zuen, bigarren zatin ez zituen, hola, aukera garbi, kornerrak eta hola, baina bestela hola aukera garbi bat ere ez zuen euki, ez genuen euki bi ekipoko aukera garbik egia esan. Sei partiduren faltan, Tolosa bigarren postuan dago, 56 punturekin, aipatu dugu, Ordizia atzeko aurkariak 4 puntu gehiago dauzkala lidertzan, 60 puntu, eta atzetik dauzkatzu Hernani eta Pasaia, hau ez zuen baino 2 puntu gutxiago, 54. Garrantzitsua ez, lidertza lortzez bada ere, bigarren postu hori sendotzeko, irabazten jarritza. Bai, da, nahiz eta lehenengo ez gatu, bigarrena gehiago eta ere play-offa jolastuko aukera aukau, eta aurten igual iotzeko aukera eta guzti da, osea, segi mar dugu, sei partio gatzi eta ez guen ikan puntu asko die eta ez daki guzti pasakon. Are, txabaleta, urrengo partidua, kanpoan, nolako astea, aurre gusten dezu? Partio zaia, han jolaste dugu, kanpoan, afizioa hangoa afizionatu asko juteie, kanpoa betetzeue eta nik uste partio zaila izango. Kanpoa ez da oso handia eta behaiek izan die ekipoak arra etxen irabazi dutenak. Hau izan da igandeko partiduak eman zuena, Unai eskerrik asko ona etortzagatik, laburpen egiten laguntzagatik eta beste bat hartu. Egun behiek azkenen ekipo solido badala ez, eta ez zigutela ba, asko parituko. Eta egia esan ba, behiek orokorren oso sendo egon dira atzian eta pixka bat ba, itxoiten ez, salida hori guri ba, pixka bat bizkarra rapatzeko. Eta egia esan ba, bai ez, lehenengo zaten gaizki jarri zaigu gauza pixka bat, 0 batekin. Eta bueno, baina egia da ekipoa bukara arte gor egon da ez, nare partidu batzu, ba, bueno, igual, kalitatea atletikan ba, gauzak ez dira ateatzen, baina bueno, egia da ekipo azkenen aurpegia mandula. Behaik lasai zuen, azkenen behintzeko de puntu hemen noa. Eta, bueno, bai, bigarren gozatia hasieran onda sigia ez gola goiz hartu dugu, banakokoa, eta bueno, ukido aukera pare bat hor, eta gero bai egia dela, ba, egon dila marra magos minutu batzuk hor, ba, behaik nahiko kornerrak gubela, faltak balon parau, eta hor pixka bat bai ikusi dula gehiago ba, arriskuan partidua. Bueno, guen dela bila eta hau firmatuko genuke ez. Azkenen ongea maika puntua eta momentu honetan ba, bueno, egia da bizi gaude lehenengo postua, gure helburua esatez dut lehenengo postu bila da eta guen dikaren 18 puntu gatzea. Ja. Azkenen, ba, bueno, partio, egia da guen partioako izan final badala eta gaurko, ba, bueno, azkenen ni beti alde positiba ikusi nahi diot ez. Azkenen bizi gaudela lau puntua eta guen dikaren luzia da. Nola irabaztea zen, ez? Ikusi eta lau puntua duela hortxe jartzeko, baina bueno. Behaiek nik uste behaien partidua egiten asmatu duela, guk ez dugu asmatu eta hortxe honda. Azken aldin egia esan nahiko txukunei ginen, baina gaur tentsion gatik, onerbion gatik ez dugu asmatu hasieratik handa, behaien lanare esan behar da oso partidua nahi duela eta ez dugu asmatu ez hasieran ondo jokatzen. Bai, gure asmoa izan ez, aliketa azkarren lehenengo gola sartzea eta gero bagenekin bigarren zatia luzea zela azkeneko minutu arte goli sartzeko. Baina hor gola sartu eta aurrera jumarren behaiek berriz etorri zezkigu gure bila eta kosto intzaigu horri buelta ematea eta azkenen nik uste sufritu da denein duela. Dela pare bat urte jo ginen azkeneko sei partidutan asuntoak kanbio asko eman zituen eta hortan pentsatu behar dugu. Presi gabe jolastu eta partiduz partidu juten.